Grabatzen ari garen unean gaueko 9:00 58 minutu igaro dira eta Realak 4-huts irabazi dio Osasunari Zubietan Lagunarteko norgehiagokan eta guk horren analisia egingo dugu gaurko honetan gogoratuko dugu. Bi taldeek jada aurre denboraldia hasia zutela gaurko norgehiagoka jokatzerako, batetik Realak Japonian egin zuen egonalditxoa eta bertan azken partidan Yokohamari 1-2 irabazi zion Yokohaman. Osasunak berriz Hueskaren aurka jokatu zuen Lerinen, Nafarroako herrian, eta 1-2 galdu zuen. Beraz, Alessio Listirenak oraindik ere aurre denboraldi honetan partidarik irabazi gabe daude. Bi taldeak honelaxe irten dira. Sergio Franciscok Realaren aldetik 4-3-3ko sistemaren aldeko apustua egin du, badirudi entrenatzaile irundarra horrekin tematuta dabilela eta gaurkoan hori islatu du. Zubietako berdegunean Remiro izan da ATP-an, atzealdean lauko lerroa Aranburu jokatu du eskuinaldetik, Haienek ezkerraldetik, Jon Martin eta Zubeldia izan dira atzealdearen erdialdean, Jon Gorrotxategi jokatu du euskarri moduan, barnekaldetik laguntzaile Marin eta Brais Mendez zituela, eta goian eskuinaldetik Takeku, ezkerraldetik Barrenetxea, eta goian Jon Karrikaburu izan da. Alessio Listik berriz 3-5-1 sistema atera du. Aitor Fernandez izan da ATP-an, atzealdean hiruko lerroan Osanbela ezkerraldetik, Katena erdian eta Rosier eskuinaldetik izan dira. Apur bat aurreratuago Abel Bretones eta Victor Muñozek jokatu dute, barnekaldetik Moi Gomez, Etxegoien eta Iker Muñoz izan dira. Apur bat aurreratuago Aimar Oroz eta goian Ante Budimirrek jokatu du. Eta, partida nahiko berdindua izan da hasiera horretan. Realaren aldetik nabarmentzekoa baita ere, Amari Traore irtetzeko zorian dagoela, jada Parise futbol taldeak eskaintza egin zion, Realak onartua du eta orain kontratua negoziatzen ari omen dira. Eta bestalde berriz ikusten da Sergio ez duela Sadik, Carlos Fernandez eta Álvaro Odriozolarekin inondik inora kontatzen. Beraz, zaila izango du Realak hiru jokalari horiei irteera bat ematea, baina saiatuko dira, ahalegin guztiak egingo dituzte, baina esan bezala ez da gauza erraza izango, batez ere oso garrantzi gutxi dutelako, eta bestetik berriz sekulako soldatak dituztelako, euren mailatik oso urrun daudenak, baina akatsak egoten dira. Kasu honetan kirol zuzendaritzan eta zuzendaritza orokorrean ere akatsak egon dira, eta Reala hori larrutik ordaintzen ari da une honetan. Eta, partida esan bezala hasieratik nahiko berdindua izan da, batez ere bi jokalari azpimarratuko nituzke Realaren partetik, batetik Jon Gorrotxategi. Lehen urtean Mirandesen mundu guztiak esaten zuen zenolako denboraldi puska egin zuen Eibarko erdilariak, baina aurre denboraldi honetan are gehiago demostratzen ari da. Eta zelai erdi horretan euskarri postuan ez ezik apur bat aurreratuago kokatzen dutenean, zelai erdian bertan gune guztietan ongi moldatzen den jokalaria da, eta Realak behar duena. Zalantzari gabe lehengo urtean Mirandan utzita egotea oso ongi etorri zitzaion jokalari ibartarrari, eta alaxe demostratzen ari da azken bolada honetan, eta bera izan da inolako zalantzari gabe Realean gehien nabarmendu den jokalaria behar bada, eta gerora beste jokalari batzuk ere, Brais, Kubo esate baterako, bi horiek ere partida oso ona egin dute, baina esan bezala hasieratik gehien nabarmendu dena Jon Gorrotxategi izan da. Osasunak hasieratik erakutsi du zein den bere asmoa, eta goian presionatzea izan da, Orrante Budimir, Aimar Oroz, jokalari asko batu ditu. Victor Muñoz oso garrantzitsua izango dela ematen du, denboraldian zehar hor ezkerralde horretatik batez ere min egiten saiatu da, izkin egiten. Ausart ikusi dugu Real Madridetik Osasunak fitxatu berri duen jokalaria, baina behar bada orainik ere garapena falta zaio, minutuak falta zaizkio, eta nik uste hartzen joaten denean pixkanaka are desberdintasun gehiago markatuko dituela, eta Osasunaren taldean iparrorratzetako bat izango dela inolako zalantzari gabe.
Eta Realaren aldetik berriz Barrenetxeak hor ezkerralde horretatik egin ditu, jokaldi bat edo beste egin du, baina orokorrean hasieran behintzat bi taldeak zuloak ongi bilatzen, sakontasuna, baina gero atearen aurrean ezin jaurti edo ezin asmatu zibili dira. Bestalde, Realean atzealdea azpimarratuko nuke, Osasunaren aurrealdeari aurre egitea ez da sekulan lan erraza izaten, hortzen ante Budimir, hortzen Aimar Oroz, jokalari trebeak dituzte, jokalari ona gainera Rosierrek eta Berretones sekulako sakontasuna ematen zioten taldeari, eta horren ondorioz talde nafarrak jokalari ugari biltzen zituen erasoan, baina Realak oso ongi eutsi dio, batez ere Jon Martin azpimarratu nahiko nuke, lehengo urtean jada protagonismo dezente izan zuen jokalaria, batez ere denboraldiaren amaieran Imanolen eskutik, baina aurten ikusten da Sergio Franciscok berekin kontatu bakarrik ez, ziur aski liga hasieran ere hasierako 11 horretan ezarriko duela Jon Martin, eta hori bai Lasartearrarentzat eta bai Realarentzat albiste ezin hobea da, ezin hobea da, eta horregatik benetan pozgarria, zalantzari gabe Jon Martin halako partidak egiten ikustea. Behar bada oraindik ere zertxo bai falta zaio, oso gaztea da, behar bada goitikan eta une batzuetan geixeago itxaron eta apur bat aurrelaria geixeago neurtzea edo, baina orokorrean behintzat batetik sekulako doai fisikoak ditu, eta bestetik berriz goitik oso ongi doan jokalaria da, eta gainera Realaren jokoa ulertzeko hasieratik erakutsi zuen joan den urtean atzetik irten Euskarriarekin jokatu, hegaleko jokalariak ere apur bat hurbil izate hori oso ongi ulertzen duela Jon Martinek. Eta 42. minutuan iritsi da partidako lehen gola, Take Kubok sekulako gola egin duen, lehengo urtean, eta begira zer diren gauzak, begira zer den futbola, zenolako txikikeriekin gauza asko lortu daitezken, lehengo urtean Take Kubok behin eta berriz ikusi genuen tematuta, behi eoskor bat aurrean alambreari joaz bezala, hor alboko marra hori bilatzen, une oro, eta erdiratu eta aurrelaria egongo zelakoan errematerako prestez, baina gaurkoan ez, gaurkoan ia une oro eskuinaldetik hasten zuen jokaldia Kubok, baina pixkanaka barnekaldera sartu, eta Take Kubok aurkariei izua eta zalantzak sortzen dizki, hau da, aurkariek ez dakite bere gana joan zuzenean, edo bertan geratu, ea jaurtitzen duen eta oina behintzat bertan eduki defenditzeko. Ba ez gaurkoan, metroak barnekaldera egin ditu, baloia barnekaldera gidatu du, eta jaurtitzeko aukera ikusi duenean jaurti, eta sekulako gola egin du benetan. Ikusgarria izan da Take Kubok gaurkoan egin duen gola, bikaina benetan, eta hori eskatuko dio Sergio Franciscok nik uste, eta behar bada horixe izan zen lehengo urtean ez hain ongi errenditzeko errendimendu ona izan baitzuen, ez hain ongi errenditzeko arrazoietako bat. Lehen zatia alaxe amaitu da, bat eta gutxeko emaitzarekin, eta bigarren zatian ere Reala hobeto sartu da, orokorrean nik esango nuke 4-1 amaitu da partida, baina bi taldeen artean ez da halako desberdintasunik ikusi. Bigarren zatian batetik listik errotik aldatu du taldeak, Katena kendu du, Katenak partida kaskarra egin du, egia da Realak ez duela asko erasotu, baino hor bai Take Kubok eta bai Barrenetxeak ere egin dituzten jokaldi batzuetan ez ditu erabaki onak hartu, Etxegoien ere kendu du, hor erdikaldean presentzia apur bat izan du, baina bere lekua ezin bilaturik egonda, tarteka barnekaldetik, batzuetan kanpoaldera botatzen zuen, bere lekua ezin bilaturik ibili da, Iker Muñoz, hor euskarri moduan nabarmen ikusi dugu, eta urten badirudi listirentzat oso jokalari garrantzitsua izango dela, hau ere ez da oso fin ibili, Realak bere erdikalde horretatik gehiegi sartu dela eta errazegi sartu dela esango nuke. Gero Aimar Oroz ere, Aimarrek ere ez du bere eguna izan, inondik inora ere ez du desberdintasuni markatu, Osanbela, gustatu zait Osanbela, baloia gidatzeko, baloia ateratzeko hierarkia hori eta badu, jokalari nafarrak, eta badirudi aurre denboraldirako soilik deitu duela, baina nik uste lehen taldean lekutxo bat ere izan dezakela Asier Osanbelak. Victor Muñoz, aipatu dugu hor ezkerralde horretatik nola desberdintasuna markatzen saiatu den, Budimir,
gaurkoan ezin golik egin Budimir, Bretones, erasokor eta baita Rosier ere biak ala biak, oraindik ere taldean, Bretones ez, baina Rosier pixkanaka egokitzen. Eta euren ordez, Juan Cruz, Torró, Moncayola, Benito, Raúl García, Kike Barja, Ander Joldi, Errando eta Goyomo atera dira, sistema ere ez du aldatu, Alessio Listik, eta bigarren zatian, ikusi da, Osasunak behar bada talde apaixeagoa zuela, ez du lehenengo zatian bezain indarzu egin presioa, eta horren ondorioz behar bada iritsi da Realaren bigarren gola, ez, baloi luze bat, Take Kubori iritsi zaiona, Kubok beste behin sekulako jokaldi egin du, area barruan ongi sartu da, eta Jon Karrikaburuk egin du gola, bai jauna, Elizondoarrak, Baztandarrak aspaldiko partez Realeko elastikoarekin gola egin du, beretzako oso garrantzitsua izango zen gola, aurten badirudi Sergio Franciscoren planetan sartzen dela, hasiera-hasieratikan zurrumurru horiek atera ziren eta orain baieztatzen ari dira Sadik eta Carlos Fernández kanpoan uzten ari den honetan, eta Elizondoarra gaurkoan ate aurrean izan duen lehena, ez du barkatu lehenengo zatian ere, saiatu da, saiakerak eta bi egin ditu ikusten da, leku hori egin nahi duela, bere egin nahi duela, eta gol horrekin benetan pozik izango da Karrikaburu. Eta gero 60. minutuan Aranburu, Remiro, 11 jokalariak aldatu ditu eta euren ordez Urko, Marrero, Elustondo, Pacheco, Oyarzabal, Turrientes, Ruperez, Susic, Sergio Gómez, Mikel Goti eta horri Oskarson irten dira. Hortikan aurrera ere Realak sistema berarekin jarraitu du, behar bada Oyarzabalen presentzia urriagoa, Susicek baloiak sakonean bidali nahi izan ditu eta naiz eta etzaion ongi irten nik esan nuke oso jokalari garrantzitsua izatera deituta dagoela, Ruperez ere ongi, bai Ausart, bai erasoan, bai atzealdean, Turrientesek gola egin du, hori ere beretzako garrantzitsua izango zen, 63. minutuan iritsi da Realaren bigarren gola, nik uste ez dela penaltia izan inondik inora ere, horri Oskarsonek hor panenka moduan, ligan hori horrela botako balu bakarren bat bere norbaitekin, bere ingurukoren batekin gogoratuko litzateke, baina kasu honetan asmatu du, Aitor Fernández eskaz, hor penaltian oso gaizki egonda, nik uste hartzeko baloia zuela, baina behar bada ezkerraldera botatze horrekin, ez du baloia ongi hartzerik izan, eta hortxe Oskarsonen gola, eta 67. minutuan iritsi da, hirugarrena, kasu honetan Ruperezen jokaldi oso ona, Turrientes eta Ruperezek egin dute jokaldi guztia, egia esan Iñaki Ruperez esan dugu, aurten igo da, aurten ari da lehen minutuak izaten, eta oso jokalari garrantzitsua izatera deituta dago, kontuan izani gainera Amari Traore ziur aski irten egingo dela, gaurkoan pase horrekin eta Beñat Turrientesen gola beretzako ere garrantzitsua izango zen inolako zalantzarik gabe. Eta gero 74. minutuan, jada 67. minutuan Reala gola egin ostean jada Realak ez du nolabait esateko azeleragailua edo azeleragailua gehixeago zapaldu, Mikel Goti ikusi dugu, baina nik uste Mikel Gotik barnekaldetik jokatu behar daukala kanpo aldetik gaur eta horregatik ez dut ez kritikarik egiten, ez da ezer positiborik esaten, ez nik uste ez duela bere postuan jokatu inondik inora ere, eta behar bada hor ikusi da Realak postu horretan beste jokalari bat behar duela. Xeraldo Bekerrekin ez baitu kontatuko, gaurkoan ez duelako jokatu, ez du aipatu, baina Xeraldo Beker ere badirudi irten egingo dela taldetik, Gonzalo Guedes entzuten ari gara, hemen badakigu zurrumurruak ugari direla, eta 77. minutuan Jon Pacheco kalera bidali du epaileak, baina inolako eragine gabe, kontua kontu 4-1 irabazi dio Realak Osasunari, oso garaipen garrantzitsua txuri urdinentzat, aspaldiko partez bere mailako, hau da lehen mailako talde baten aurka jokatu du, eta ongi erantzun ere taldeak, beraz, Sergio Francisco ziur pozik dela bere hasierako lan hau behintzat fruituak ematen ari delako. Gogoratu, Realak 4, Osasunak 0, Zubietan.